zure seme Jesu Kristoren zerore gotzea, garaipen gertatu da guretzat, eta haren gorputzeko gerago baden itxaropen, gure buru denak iritsiko bizia, iritsiko degulako ere, egurtu misterio honek, pozez eta eskar honez, bete gaitzala. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin Espiritu Santuarekin, jaiko eta errege bizi dira, gizaldi eta gizaldietan.
zuen ilusioa, ez duen fedea, hori ezaztu inoiz. Etorkizuna zen izango da, non biziko zeraten, zer gertatuko da, hori ez da etxu. Aldaketa handia edo ezke, kaso beste kontinentera, beste kontinentera, beste planetare batera bizitzera, baina ez aztu sekulan gaur gaur zuten bere hori ilusioi oso. Gauza oso informazioa dira. Eta komunioan atzean, batez ere gogoan hartzen dugu gure erregioan ezinbestekoa den egin bat. Eta bat, Jesusek esan duguna. Bera, nahi duela gure adiskide izan. Jesusek nahi du gure adiskide izan. Horregatik, komunioa da momentu importanteetako bat zuen bizitzan. Lehenengo aldiz Jesus zuen inortzetarako duzuela. Pentsatu behar dugu mundu horretan gauzarik baliosoenetako bat adiskidea dira. Adiskide onak egoitzea, dirua edo boterea edo beste gauza gehienak baino askoz ere baliosoa da. Hori garbi dugu. Adiskide onak egoitzea eta gu ere beste adiskide onak izatea. Hori da altxoa handia. Ikaragarria dugu da bizitza. Eta pentsatu behar dugu adiskide honena guretzako, beberentzako, kristaunentzako, Jesusen. Sekulan ez gaitu eskutik. Beti egoten gurekin. Ez da gurez azturtzen. Guk
santu jainko ahal guztidu zekieko horri. Jesus jauna, errek ospetsua, bekatuaren eta eriotzaren garailean, aingeruak harriturik, igorra gau zeruko hienetara. Jainkoak bere eta gizakien bitarteko izate du, eta munduaren emaki eta jamoen jamoen. Zerura doa, gure izatea badetik guruntzeko, baizik eta guri itxaropen bizi emateko. Gu ere, beraren gorputzeko atal gerano, joango gerala egun batean, beran gure burua sartu den gailurak. Horregatik, bazko pozezak ezkadaude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta egin guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorestu.
Era berean izango jauna pizteko itxaropenean badian gure senideak eta hildako guztiak ere, ari zazozu lorpegiaren kapitan. Bereziki, Jose Antonio, Zeurenean, Santi Albistur, Joan Oiarte eta Mariana. Amen.
bat egitea. Jesu Kristo, bekaunen bitartez.
batzuekin